Olen zera jointzaile gumendi irala enera eta ekarri Google tableta maloia. Tableten munduan hasi naizenetik, hasieratik ibili naiz 8-7 beteko formatu txikiko tabletekin. Baina urte asko dira 8 pulgadako tabletak probatzen, esan kaixo xurri. Eta egia esan, tentauten emilen azken bola honetan formatu hibridoko bat probatzeko. Tablet bat eta ordenagailu eramangarri baten arteko nahasketa bat, ezta? Erabaki du bat erosi eta probatzea, egia esan ez nago oso ziur gustatuko zaidan ala ez, eta oraintxe, zabalduko dut kutxa eta ikusiko duzue berehala zergatik deitu dian arreta tablet honek. Moduko zuek ere ikusteko, tableta bera, hau da, gris metalikoa da bere kolorea, beltza eta urre kolorean ere aukeratu daitekela, eta bi bertsio diferente daude merkatuan. Honako hau Android sistema eragilearekin dabil, eta badago beste bat, €1 garestiagoa Windowsekin dabilena. Gailua bera oso polita, oso sentsazio premiuma ematen du, benetan traste profesionala ematen du, lan egiteko makina bat eta eskoztailu bat. Eta, esan bada, bi zati izateko, mea dala. Hemen daukau beste kutxa bat, kargadore alde batetik, eta beste alde batetik micro USB kable bat. Eta hemen beste kutxa honetan, hori ikusten baduzu olako horri bat dago marraztuta, hau da, kuadernotxo bat, paperezko kuaderno bat, tabletarekin batera erabil daitekena. Hemen dago dokumentazioa, eta tableta honen ezaugarri nagusiena dana, ez dakit hori ikusten duzuen, baina hau da boligrafo bat. Potolo samarra, baina errepasotxo bat egingo diogu tabletari, ikusten duzuen 10 pulgadako tablet bat da, mea, iazan, eta alde honetatik daukau kasko bat sartzeko zirrikitua, volumen kontrol bat ematen duena, interruptorea, alde honetatik ez dauka zer, hau da zabaltzen den aldea, eta hemen berriz micro HDMI sarrera bat, micro USB sarrera bat, eta hemen erdian lehen aipatzen nizuen SD txartela sartzeko zirrikitua. Eta gero, honen ezaugarririk nabarmenenetako bat da, bisagra, ez dakit bisagra bazatzen da. Nik ez dakit nozaten den euskaraz botoiarekin eta kaskosekin. Hainbat postura ezberdinetan erabiltzea tableta, ezta? Adibidez, obvioena da portatil baten moduan erabiltzea, baina hiru bisagra horien kombinazioari esker, zuk erraz egin dezakezu buelta eman, eta stand mode deitzen diotena, horan erabil liteke pelikulak ikusteko, eta nahi izan ezkero guztiz itxi daiteke kontrara, erabat zabaldu leike, eta orduan tableta baten moduan erabili leike. Ez dakit fijatu zareten, esan dizuet tabletak tabletonek badakarrela teklatu bat. Eta bai, badakar teklatu bat, baina ez da guztiz egia. Hemen fijatzen bazarete, alde honetan ez da bazer. Iazan bi pantaila dira, kristal arruntezko betiko pantaila, eta beste bat apur bat mateagoa dana, brillo gitxiago daukana, baina hemen ez dago tekla fizikorik ez dago zer. Eta hau da, ezaugarri hori da nolabait nire teknopata zena piztu eta amua irentzi arazi dena, ezta? Asuntoa da tablet honek teklatu virtual erraldoi bat dakarrela. Benetan ez dauka teklatu fizikorik, baizik eta bi pantaila esan dizuetan moduan, pantaila hau da betiko Android pantaila normala, eta hau berehala piztuko dela pentsatzen dut, hau da beste pantaila bat, bertan daukana teklatua marraztuta, ez dago teklatu fizikorik, marrazki bat da bakarrik. Eta hemen ikusten duzu itxura orokorra zein dan, ez da? Ikusten duzu moduan, olartuta portatil txiki baten antza dauka. Lenovok bere pertsonalizazio bat aplikatu dio Androidi, baina oso arina da, ez da apenas igartzen, eta batez ere zentratu da esperientzia apur bat, formatu honetara, tablet arrunt batetik erdi portatil formatu honetara ekartzea, ez da? Eskripturi arruntago bat, hemen mugitu ditu botoiak albo batera, hemen daukau nolabait esateko Windowsen atazabarraren antzeko zehoz. Teklatua iazan nahiko kompletua da, eta dauka goian gainera funtzio tekla pilo bat, brilloa igo eta jaisteko, mikrofonoa anulatzeko, volumena igo eta jaitsi,
Nik hasieran neukan zalantza bat zan, beko jalo teklatu hau rekonfigurablea dan, ezta? Aldatu hoteleiken teklen disposizioa adibidez zeretatik, ajustetatik. Eta ezin da, Osea, teklatua pantailan marraztuta dago, baina marrazkia bat da, ezin da aldatu hau, marrazki hau finkua da. Hau da, beraz, teklatua, eta hemen fijatzen mazadete, hor dago botoia, sakatu behar dana, botoia, azkenan marrazki bat da ere, sakatu behar dana, real pen edo dalako funtzio hori aktibatzeko. Orduan, momentu honetan, amatau da teklaua, piztu da arkatz hori edo, eta hemen aktibatu zaigu notak hartzeko aplikazio. Orduan, ni hemen hasi naiteke idazten, eta ikusten duzuen moduan, hor, pantailan ikusten da, hemen idazten ari izena, ez dakit, hori da. Ez dakit pantaila osora jarri leiken, hau. Hortxe, hemen, ez dakit, kolore aldatu aldugu, en fin. Presiñoa eta ezagutzen dugu. Nik uste dut marrazkilarientzat tresna oso egokia izan daitekeela. Paperean marraztu nahi badugu, aukera daukagu, plastikozko punta kendu, izan beldurra apur bat ematen du, Eta tintaz beteriko kartutxo hauetako bat sartzeko. Eta orduan, erabili dezakegu tabletarekin batera datorren ohar kuadernoa. Ez da, ohar kuadernoa bi pieza dira, batetik da kuadernoa bera, dala pieza magnetiko bat tabletean itxatxita geratzen dana, eta bestetik paper errekanbioak, ez da, gaztauko dugu bat demonstrazioa egiteko. Egia esan oso ondo egiten du, Buah, pasaba da, ze suabe eta ze ondo erantzuten duen, oso fidela da, ez dakit hemen ikusten duzuen, baina oso fidela da reprodukzioa, ez dakit, en fin, txarra naiz marrazten, baina, buah, ze ona, super azkar erantzuten du gainera, eta teoria da, nik egin dezake dela, katxarrari buelta osoa eman, pantalla amatau, eta pantalla amatauta daukadala ere jarraitu idazten. Gero, honek daukan beste funtzio bat da, aukera daukala, hainbat aplikazio batera erabiltzeko. Hori da, ikusten duzu, da hemen dauzkat biak, mugitu ditzaket. Hemen pina hau ez dakit zer izango dan. Bale. Goiko barran bi aldiz ukituta leio osotik leio txikira pasatzen da. Oso ona. Eta gero, hemen behian agertzen dira, Windowsen estiloan, ez da, atasa barra balitzen moduan. Tira, hau da, momentuz hemen jarraituko saltzeatzen, eta kontatuko dizue ze impresio uzten didan, eguneroko erabilera benetan erabilgarria dan, edo boligrafan asunto hau anekdota hutsean geratzen den. Galderarik edo baldin baduzue honen inguruan, badakizue, utzi erantzun bat, edo bideli email bat, odena dalakoa, eta saietuko naiz erantzuten, bai?